Adi Euskal Herria eta Jaione Mariezkorrena gaurkoan goi mailako errezeta bat bai badaukagu txorienen. Txitxirio trilogia. Ordunoek 3 die, ez da bat, 3 die. 3 goi mailako errezeta. Ja, baina trilogia ditzen badu hori, eraztunen hori zer da? Trilogia da, baina horren honena da, berdin diola... Pelikula, bueno, ez 3 pelikula. 3 pelikula eta berdin diola nondik hasten zan, igual dio. Lehenengo, bigarrena, 3garrenetik hasi. Eta honeke berdin. Kaixo Euskal Herria eta Jaione Mariezkorrena gaurkoan trilogia batean 3 errezeta sartuko ditugu. Ondo. Denak nondik tiraka? Hemendik. Txitxirioen gandik. Maite ditu txitxirioak, eta maite du txitxirioetatik egiten diren, o ateratzen diren errezetak. Bueno, hauek egia esan banaka txorienen egin da dauzkagu, txorieneko azkenengo 6 urteetan, baina jendeak askotan galdetzen diz, egia da kuadriakoekin eta lagunekin batzen naizenean, falafela askotan egiten du, baina falafela egiten duanean humusa ez dut egiten, humusa asko egiten du, baina humusa egiten duanean falafela ez, eta beti dago galdea, eta humusa zela egiten ez, eta falafela zela. Bueno, gaurkoan 3ak, zekero, hau kuadriako iztia sartuko dien. Gaurkoan 3 ingo izkizuet. Ingo duguna da falafel bat, humus bat, eta ero txitxirio txigortu bat. Ordena ezberdina izango da, ordea. Ordu erdi behar duen honek labean, lehenengo hau jarriko du. Hartuko dugu, nahi ditugun espeziak ontzi batetan bota, limoi zuku puntuan niri gustatzen zait, ero limoia sala erolan, oliba olio txorrota bat ondo nasi, eta txitxirioa bertara. Egositako txitxirioa, kasu honetan. Hauek, ona botako ditugu, ondo nasi, eta horako labeko erretillo batean papelarekin, 200 gradutara, ordu erdi ero gutxora eta hor geratuko zaizkigu kanpotiko lan txigortuta, eta bixi-bixi. Snack, hori da. Gero, bigarrena ingo duna, humusa azkenengoa, hori errezen da. Bigarrena egiteko, falafela erabiliko. Falafela normalean guk hemen beti egiten dugunean, txitxirio beratuekin egiten du. Baina beraiek, herrialde arabiarretan egiten dute, txitxirio beratuekin eta baba lehorrekin. Hauek ere, 12 ordu gutxienez beratzen jarrita daude. Ez daude egosita. Eta hau da, falafela daukan berezitasunetako da. Txitxirioak eta babak ez daude egosita, Entzun da ez urko? Bai, arbizarra. Hori da. Hauek daude egosik gabe. Hori bai, izan ditugu gau oso bat beratzen. Hau ezingo ditugu, berrinduko ditugu, katillo batean nasui, eta botako ditugu kipula, berakatza, pipermin pikantia, kumino hautza, gero irin pixka bat, kanela pixka bat, kanela ikutu bat emango diogu, gero olako altzagarri bat, kasu honetan erabiliko guna da legami hautza, berakatza eta kipula txiki egin da, eta noski, sapone emoteko martorria eta perezila, desente. Egingo duguna, nasketa bat ondo nastuko du dena, utziko dugu ordu erdi pausatzen, eta ero bolatxoak, hamburguesatxoa nahi duguna, eta frigillo ingo dugu. Eta bukatzeko, humusa. Humusean. Ez da da, baina ez da hona zigor. Ez. Digestioa ligamiak eta lagunduko jo dero. Hori da. Txitxirioak egosita, kasu honetan, gero taina, guk indugula, taina hartu du, sesamo ale batzuk, eta hemen izan ditut, txandaka, kamara guztiak hemen erailen eta berrintzen. Gero, limoizukua, txitxirioak konserbakoa dira, bere ura eta berakatza, atal bat, elo bi, nahi duena. Gero gainetik, platerean jartzeko garaian, kuminoa, piperrautza eta oliba olio txorrotagon bat. Eta listo. Listo. Lanean hasiko naiz. Orduan, esan bezala. Lehenengo, eltzero, katillu, eta polit eta euskaldun hontan, eta hortik jungo da, zeni bizitan izan naiz toki baten eta ero ikusiko duzue, jarriko duana da, espezia guztiak, oliba olio txorrotagon bat, eta limoi zuku. Ordan esan dugu, piperrautz pikantea, koiraka txiki bat, berakatz lehorra, koiraka txiki bat, piperrautzuk osoa, oi osoa. Venga, eta pikanteak be. Hala, zugatik, eta kumino pixkat. Guk hau bota izkio, baina bota nahi badiozue, nahi zuen, jengibrea, etxean daukazuen edozein espezia horrelako nasketa batero, erabili, beldur gabe eta lotza gabe. Hauei, limoi zuku txorrota bat, oliba olio
porrosta dagoen bat, eta honek ingo digu gure txitxirietan geruza, holako geruzatxo bat, eta nik hau babarrunekin dain izan dut etxian beba, eta oso goxo behatzen da. Hombre, dudik ezin. Eta zuk zan, telebista horrean. Txaka. Bueno, zei duritzen zaizu trilogia dugunez hiru zenbakia olako mintzagai gisa edo hartzea? Ze trilogia barkatu hiru zenbakiarekin lotuta dihoa. Ordu da daukat, ez esaten badizut, balioko du zerbaitetako? Ez. Bikain iruditzen. Hiru aldiz ez esan dare, edo galdetutare, hiru aldiz ez erantzungo nizuke, baina, bueno. Bai, ematen du jokua. Ematen du jokua. Trilogiak ematen du. Trilogia, bai, uste nu neoskortasunak esaten zela, baina, bueno. Bai, trilogiak edo kasu honetan hiru zenbakiak, ez? Pixkat azter dezagun, hirugarren zenbaki honen esan dezakegu historian zehar izan du nolako ibilbide bat. Ordu, lehenengo eta behin, antzinako filosofari eta matematikoentzat oso oinarrizkoa zen zenbaki bat da, ein batean edo honako eragiketa eta matematika teoria matematikotarako erabiltzen zutelako, oinarri gisa hori zen, eta sinismenetan ere, bueno, bere zentzu edo bere garrantzi izan du gehien bat sakratutzat hartu delako, nonbait, unibertsoko lako misterioak argitzeko ote zen edo horretarako zeukaten. Eta zientzian ere, bai, zientzian ere izan du bere txokoa edo bere garrantzi bat, ala nola organismo bizien biologian edo ADN-aren egitura hiru molekula handitan oinarritzen da. Orduan, bueno, hiru zenbaki ez da nola nahikoa. Eta gastronomian beti jaten du lehengo platera bigarrena eta hirugarrena. Hori alde batetik. Hiru. Hori alde batetik, eta ez hori bakarrik, gastronomian ere errezetarik oinarrizkonak edo, bizkotxo bat adibidez. Hiru osagaiekin? Hiru arrautzekin iten da, osagaiak igual gehiago izango ie. Arrautza, azukrea, irina. Bueno, baita. Bueno, basea, basikoa, hori da. Bale, balekotzat emango dugu, bale. Eta gero adibidez errezeta superrazkar bat edo ere bai famatu bat, honako sandwich misto bat, hori ere hiru osagaiekin iten da. Ogia, gazta eta urdai azpiko hozia. Listo. Eta... Bale, honek ordu erdi, 30, hiru, bai, 30 minutu labera, 200 gradutara, hor bai, 200 galdatu iten du. Eta txorien sasoi honean programak, zuei eskaintzen dizkizuen erreportai bideoak ez, zenbadia? Hiru. Beraz? Lehenengora jungo gara? Mira. Oieriaz auzoan agertu ginen, eta han zer aurkituko? Aioneak gubiok, sukaldaritza programatean gaude, eta, ondo dakigu, Euskal Herrian, jakiak ze garrantzi daukaten, baina horren garrantzi berdina daukatu, janari horiek zeren gainean jartzen ditugun. Horregatik etorri gara Elosuko Oieria zauzora, hemen gaude, Blanca Gomez zeurekin, eta Euskal Zeramika Museoaren aurrean. Arratsaldeon, Blanca? Arratsaldeon. Bueno, kasualidadez ez da ongo hau hemen, ez? Oieria zauzoa, hemen ja etxe labea eta hemen aurkitu zenuten, hau zerbaitegatik hemen ongo zen, ez? Bitxu, Oieria Zaraban ezagutzen da orain dela 1000 urte, dokumentatuta. Bederatzigarren mendean ja agertzen da dokumentatuta. Oieria zauzoa, oiak egiten zielako. Latinetik datorritz hori, eta batera baita ere esaten duzku alfareros. Ni naz hemengo oiera, porque hemen erabiltzen da jatorrixe hori, latinetik, alfarero arabetik dator, eta hori hegoaldean erabiltzen zen. Hori esan da, baserria gutuko hau gendun ruinan, baina baserri hau 1711an egin zen. Eta mantendu gendun antxineko labea bebai tente, baina gaur egun izendatuta dago monumentu historiko. Eta zergatik zegoen, hemengo lurrak berezia ziren, edo buztina zaztean hemen? Bai, Araban gaude buztinezko meseta batean, 700 metrotara gaude, eta urtegiak egin ziren azpian buztine daulako. Buztine betidanik hortxe, eta esaten dabe orain dela 21.000 urtea Araba atera zan, itxasun azpitxik. Momentu baten, behar zan arginderra Altos Hornos de Bizkairako, eta orain dela 60 urte, egin ziren urtegiak. Eta urtegiak utzi zuten hemengo oileroa bebaita buztine gabe. Nekazariak gelditu ziren lurriko nene gabe, eta abar. Baina, hori 60 urte ondoren, geu mantentzen du
edifizio, ofizio eta aktibidadea ganaderoak egin dabe baita ere dela necesidad virtud, eta gaur egun urtegi honetatik 1.000.000 pertsona edaten dugu Euskal Herrian ur potablea, 1.000.000 pertsona. Mantendu eta zaindu egin beharko dugu, Bai. Bueno, historia pixkat ezagutzen dugu, honena barrura sartu, eta, bueno, zertan lan iten zuen ikuste, ezta? Edarto. Oieria izenako auzo batean, zer egongo, hoxe, ez? Olako gauzak egiten dituzten artistak. Eta hori die, Blanca Gómez Segura eta familia, artistak, eta benetan merezi du, gero gehiago ikusiko duzu, baina berei bizitatzen jutea. Benetan, zuri zateizu baita. Bale. Bueno, nik ipula txikitzen noa. Hau egin alduzue, robotean txiki-txikien, eskuakin abila bazarete, ni nahiago nik txikitzea, ze robotean urpila bat atatzen dio. Orduan aukeran, txiki-txiki moztu, labanakin. Eta hemen baina gero, haue bai, txitsirioak eta babak, robotean txikituko ditu. Ederto, behitu hor zintzilik utzi du nolako hiru zenbakeren simbolismoak berreskuratuz bitu, batzuk aipatzeko, Hiru dira denboraren etapak, zeintzu dira, iragana, oraina eta geroa. Hiru dira materiaren egoerak solidoa, likidoa eta gaseosoa. Hiru ziren errege magoak. Hiru aldiz ukatu zion Pedrok Jesusi oilarrak jo baino lehen, eta adi, hiru dira lanparako jeinuak ematen dizkizun desioak. Ordun. Eta hiru dira Euskal Herriko mendilasterketa garrantzitsuenean igotzen dien tontorrak. Hiru handiak. Bale, baitare, kontutan hartzeko. Hori horretik izan, Bai. Bueno, baina adibidez, zuri hemen holaxen jeinu hau, lanparako jeinu hau azalduko balitzaizu, zeintzuk lirateke zure hiru gurari horiek? Hiru guraria? Bai. Osasuna. Ze kostatzen zaiz. Hoi prestatuta izan behar da erantzun hori. Espadarako. Karo, baina, holan esatea hemen jende aurrean ez da, holan... Lehenengoan 1.000 gurari izatea. Listo, gero denbora hartu. 989. Baitu, munduko zait, zer da, golfista honena izate horre dirubila dirazte dute, horrekin golfo ez, golfiak jolasten, horre dirupia dirazte dute, eta hortik atzetik beste etorriko zan, ez? Bueno, agian ez dakit. Baina hor jolasteko osasuna beharko duzu. Baita, disiplinare bai, kontuz. Hori eta hirugarrena txoriene betiko izatea. Baita, hortakore disiplina berda, baina, bueno. Tira, eta zergatik ez trilogiak idaztea, ez? Trilogiak ere ematen du, azken finean hor literatura eta zinema mundun bata besteak hartzen du, batzutan literaturakolako liburu hauek, gero pelikula bilakatzen dira, eta, bueno, batzuk aipatzearen adibidez, hor daude, El Padrino, nola da hori, Regreso al Futuro edo Etorkizunera Buelta... Erastunen jauna, eta aztu gabe gurera etorriz Baztango trilogia. Eta gero Indiana Jones ere hor dago, eta batzu bat izan ziren, Indiana Jones... Banekin nik hor baten bat azkarrateako zela. Eta Star Wars, zema ziren? Hor trilogia hasiera, baina... Hemen aizaizkigu hola, baina, bueno, Indiana Jones berez, 3 bezala hartzen da zen, eta laugarrena grabatu 19 urtetara argitaratu zen, edo plazaratu zen, pixkat porrota bezala zeukielako, kontuz. Eta Rocky? Balboa? Bai, hiru izan ziren. Eta Rambo? Klasiko handiak. Horrek zenbat Oskarri hasi zituzten. Oskar? Baina egia, a ber, pelikula batzuk nik serio. Hor badaude lehena oso ona, eta ero bigarrenak gata dituzte, da esatu zuen, aurrenak ingatzia. Ez pentsa, ez dakinik. Horrez, bigarren zatiak inoiz, hori, hombre, trilogietan hori be pixkat ez apusten da, ez? Hori alde batetik topiko bat izan daiteke, baina topiko ere bada, azken zinen, liburua irakurtzen duna, gero zinemara joaten dela pelikula ikustea, eta esaten dula, ez da berdine. Eta hortagako da liburuk irakurtzea hobe dela. Eta beti ere, literatura azken finean gure ingurukoa edo hartzen du, edo, bestseller edo lakoak esaten dira, baina, ez du aztu behar mundu mailan ere hainbat eta hainbat literatura eta irakurketa existitzen diela, pika-pika. Eta tarten da holako literatura afrikarra esaten dena. Eta hor, gomendio bat aldera edo Deborah Levy idazleak trilogia bat edo idatzita dauke, eta hauen liburu edo autore honen liburuk ere edo nola irakurri daitezke ordenari begiratu gabe, bigarrendik hasita, lehenengora, hirugarrendik edo horrela ordun.
Izenak, cosas que no quiero saber, lehenengoa. Bigarrena, el coste de vivir, eta hirugarrena, los bienes raíces. Eta bertan, inguru hartan edo emakumearen papera, baino ez inguru hartan bakarri, baizik eta munduari begira edo zein den hausnartzen da, eta besteak beste ama eta alabaren olako harremanaren beste hausnarketa bat ere, bai, orduan, zinez gomendagarria irakurketa hau. Pelikulekin horrela izan barko zen, ez? Ez pauzu ikusi lehena, ematen dizut aukera, bigarren ikusteko eta lotzeko gutxi gora dela, ez? Egiten dituztenean pelikulak? Bueno, horra adibidez, Star Warsen gomendatzizu gaur egun, esan nahi nuke, denak argitaratu dienen edo denak estrenatu dienen eta gaur egunen daukegunen olako sail edo saga bat esaten dizue bitu. Honena, gomendagarrina, aria hartzeko da, hasi, zakit, nik zein den ordena, baino hasi zigarrenetik gero laugarrena gero eta igual lehenengoa da 5. postun. Orduan, hori ere badauke. Zinemak edo, olako, azken finean, ari luze horrek. Zinemara joan. Eta ikusi zin, pelikula. Eta liburuak irakurri. Eta liburutiketara joan. Eta zauna dudela. Eta bestela, ez baldin badakizu ez zuen orduk nola bete, edo zuen esan genezake olako bizitza nola bete, zinema zaizulako gustatzen, beti gelditzen zaizue baxera kolekzionatzea. Aukeretako bat. Bada jendea baxera kolekzionatzea edo gustoko duna, atsegin edula. Eta ez hori bakarrik hor bai omen du gainea, marka bat berez, beste guztiatik edo gainera ateatzen dena, eta hau da Arkopal. Zergatik, iraunkorra delako, eta ni dudeit, Duralexa baino, gorra hoi bai aldau. Plastiko zo izango. Nola da, frantzesa da izatez eta frantziarra, eta baxera ona. Bai. Fina. Bueno, ez dakit, Duralexari... Nirakean da, kalidadeko nahi bazu, oieri ezera junta, bertako baxera ikustea da ze. Hautzi, bota eskero, hautzi egiten da. Baina kalidadekua, onena. Hanka hori zela, gure betiko katilua? Saldana da, o... Bai, gure pieza importante bat, Euskal Herrian toki askotan bezala, erabiltzen zen katilua jateko, edateko, danetarako. Bueno, zuek hemen, hau hartu zen utela dana erorita zegoela eta, baina zuk ofizioa ezagutzen zenuen, etorri zinen ideia honekin hau egiteko, bustingintzan, aritzeko asmoarekin, da hori dana? Begitxu, zeramika da mundu bat oso zabala. Bardin teila bat egiteaz da zeramika, eta gaur egungo artistak, Txillida, Oteiza, Angel Garraza, danak egiten dabe, momentu baten zeramikaz beran obrak. Baina, existitzen da, ofizio izeneko hau, bustingileen ofizioa, lotuta honegaz. Tramankulo honegaz, que es el torno, eta eskuekin forma ematen dutzigu, eta ja, serie baten. Hau izaten zen, prozeso preindustrial bat, ez? Ja, eskaera handiak izaten zirenean, orduan, egin zutena zen, espezializatu gauzetaz. Eta, hain zuzen ere, ni ona etorri nintzen nien, orain dela 40 urte, Jose Ortidez Aratengana, berak esaten zuen, hau esala emakumeen ofizioa. Betidanik esaten zaiban, betidanik gizonezkoa nahi zen da Euskal Herrian. Baina horre betidanik beti izaten diren motxak. Bakoitzaren oroipenean izaten da, ez? Eta orduan horre tradizioa kontuz. Azkenean izaten da pizka bat egokitute. Bueno, pues hori esan doztenien, esan eban, mani ikesi nahi dut. Aurretik, nik nintzen eskoletan. Eskoletan, ceramika eskolak eta modernidadean ezartzen zan pizka diseño eta gauza barriak. Ni nahi noan ezagutu euskal ceramika. Eta hortik partitzen gero desarrollatzeko beste zerbait. Eta nik uste lortu dugula. 30 urte daramagu museoarekin eta tailerrarekin. Eta apurke, badaukaguz, ikasleak, eta, apurke, bagoiez, pizka bat zabaltzen, ez? Hori zer den, euskal zeramika zelakoa den, eta bat. Ai, abatxo. Beste kontutan egine, baina oso interesgarri egita. Baina, zea bilezie, olako katiluk ateatzen,
momentu batean, kontaria izala, eta bueno, Txorieneko jarraitzaile esatetenok, Txorieneko lehenengo denboraldian Blanka gurean izan gendun, da nik horatzen naiz horratzek aldean, berak tornua eta ekarri zuen, eta momentu batean, txak, nola hartu, eta kontaria idala, eta ze errez, esku errez, forma eman, atera bat, beste bat. Badakizuen ere zahartzarorako planatako bat dela hori ikastea? Guztina lantzea eta, eta bitu, aukera baldin badut, igual Blanka gana joan eta eskatuko nioke aizu, ikastaro batzuk. Emate ditu ikastaroak, Bueno, planan arten, Bitu, politxa da, oso politxa da. Bueno, errezetara joan da, inditu dana martorria eta perrexilla, desente, 100 gramo bakoitzetik, txiki inditut, berakatza tal bat ero bi, zuen gustuen arabera, kipularekin batera ona barrura, eta orain jungo naiz ja, txitxirioak, eta babak txikitzen eta honi gehitzen. Gero ondo nasiko dugu, gehituko dizkigu espeziak, irina eta, ur pixka bai ondo hartzeko, eta legamia, eta gero utziko dugu pausatzen. Eta jungo gara humusa egiten. Bien bitartean ez dizuet esan lehen, labean dago nahi, oin bideoa bitartean buelta batzuk eman dizkiegu, holan uniforme txigortzen da bene alde guztietatik, bestela bakarrik alde bat ingo zitzaikun, da komeni da 10 minuturero buelta batzuk eman, eta listo. Eta hemen bolako robotak ero nik uste gehieno badauzke ja etxean, ero bestela honekin irabia gaiuakin batera ekartzen dituzte, orduan olako batean hartu, baina garrantzitsua, beratu. Bai. Egun batetik bestela, beratu. Bestela irin egingo litzaiguke, irin moduko bat. Bai, ezan ondo, onen nolako oreantzeko bat ingo zaigu eta. Bale. Beitu, esan deu, baxera kolekzionatzen duen jendea badela, eta agian gaur egun zorionekoa izan datik azken finen plataformak edo ez, bigarren eskuko olako plataforma hauek aukera ematen duelako, toki gehiagotarako iristeko. Eta aintzinakoak edo ikuskatzeko edo eskura izateko. Aintzinakoak zeintzuk, egia esan tamalez alde batetik ez, bada edo gaur egun oinordetzan hartzen den baxera, joku handia eta garai baten horiek ajuarra izaten ziren. Ajuarra gaina... Jente hori etxean izaten zuen egun berezietarako. Hori da. Eskin da, ateatzen zen urtean bi aldiz erota. Etzen nolan nahikoa izaten. Baina, esan dakoa ez, aitona monena edo gurasoena oinordetzan hartu eta zer egin horrekin zenen eta gaur egun egia esan sukaldekera gero txikigoa di eta vintage hori ez bazaizu gustatzen aukeratako bada salgai hartzea. Eta... zenbat pieza izaten zituen olako ajuar edo olako baxera hoik. Gutxi gora bera ez ikusten eta 70, bai, pasada, 50, eta baten bat eune arterainokoa ere iristen da. Eta guk gaur egun erosten duna gutxi gora bera, bataz bestekoa da, 14 eta 16 bitartekoa. Eta osatuta nola oten dien 16koa adibidez. 4 platera postrekoak, 4 platera zabal, 4 platera zokodun, 4 kikara edo olako katilutxo kafe hartzeko, eta hauen oinarrin joango den beste platertxo hau baditu. 16tik bestera... Jaione etxeetan zenbat izaten ziren. Bai, eta gero... Gaina, itxona eta mona etxen bizi izaten ziren normalen askotan. Eta ze haize osa beti solteron bat, edo... Eta bo, 6 seme alaba gutxienik, eta ez da izeroa. Eta festetan auzoko guzik egon bidatzen ziren, edo ez? Izaten zen olako... Bitu, oin gu, bakizu, tokaran erosi dula, eta gabiltza erosten, erosio platerak eta honitzen behiratzen. Hortako plastikoskoa gartu, honek, ez da plastikoa, ez da materiala. 58 eta lauko gero lan die. Eta hori, bost sakon, bost apal, bost postron, gero bost edalontzia bebai, plastikoskoa, eta katillu bebai. Eta zuri horrek enkajatzizu zazpizaten hortan? Zuek zazpizaten hortan enkajatzizu? Zazpi, guzei gara. Sei, egie, barkatu. Jaian izan, peste basartu behar ezo. Ni gonbiatuko tezine, baina ikustet ez. Baina, bitu. Ia nagusik ez dute etorri nahi, gurekin. Beti hori, ez da, norbait egon bestaldean autokaran daukara, eta evoluzio guzti hori ezagutu, lehenko, gaztetan, mendira da juteko, aldala furgoneta. Furgoneta koltsoiakin. Gero, pikoteakin azten da, furgoneta koltsoiakin ondo. Umea, furgoneta koltsoiakin txekia, hau furgoneta horiek tetxua eta sukaldea gana, pun.
Ja, hoi eiteko, zilitakin ibili behar tetrizean da, joza, urrengo pauso autokarabana. Autokarabanakin, txikia dienen umek juteza hortik. 16 urte euskatenean 15 urte hortik, aita, jun, lasai, ni etxian gehatuko naiz bakarrik. Eta 18 urtekin, eta 18 urtekin aita utzi autokarabanako giltzak. Eta esaten dizu, bai, egona hortan. Baina, bueno, zenbat piezatako zea plastikozko zea? 48. Hogeita 16 eta 48 bitartez. Lasai, hoi ez da deuse. Egitan zate izot. Bitu, piezak eta hola ez, kantitateoik aipatuta hemen Euskal Herriri beida Jose Luis Mendiak 13.424 piezatako puzle osatu du. Nio, badi batzuk, ez? Boa, magin bat bai. Horretarako 9 hilabete behar izan ditu eta gutxi gora beran neurrik, edo zehazki neurrik die 3 metro bider 1,35 metro. Azalera guzti hori dauke. Eta ez da hor gelditzen bere lana edo bere helburua txirrinta hartu dio nonbait, goizak eta arratsaldeak orterako bideratzea, zeren bere helburua da olako errekorra uste ez dakit edo mundu mailako olako puzlerik haundi nahitea. Eta hortarako aurrik usten da 3-4 urte behar izango ditula. Beharra. Bueno, ez da aspertuko. Ez. Ez da aspertuko. Ez. Eta hori, jakitea urrengo 4-5 urtetan etxala aspertuko hauza handia da, jaiona. Hoxe ba. Osa, beste batzuk, trilogia ikusi behar izaten dituzte ez aspertzeko, eta izan honek, hola xe. Nik ikusi duena da, hiru katillu beharko didala, hemen nasketa, karo, gora etorri naiz, eta emozionatu naiz, eta katillu handi bat beharko. Iko gona, pitxu, beste bideoa duk. Bai. Ikusi du lehen, bustinak nola egiten duen, eta oin ikusi gero gaur egungo materiala, ja bustin gresakin nola egiten duen lan. Eta gresan inguruan, aritu zaigu Blanka. Blanka, tailerraren alde batetik, beste batera etorri gara, bustinean utzi dugu, eta oin gresa. Eta harritu nagoena da, amantzala aldatu indozula. Bai, fíjate, materialak, bakoitza beran karakteristika dauko, baina batez ere dauko beran temperatura de fusión. Hau da, lan egin dut aurretik bustin gorriarekin, hori da terrakota, betiko bustina, burni asko dauka, eta erretzen da 1000 gradutan. 1250 gradutan erretzen da hau, eta ase fundituko zan. Horregaitik, mantendu behar dugu espazioak, desberdin dute ondo, bestela kontaminatuko zan bustina. Hau da gres. Eta... Hau gresak, orduan, honese da, gogorragoa, gehiago irauten du gresak, ero... Bai, 1250 gradutan erretzen dugu labera, eta ateratzen da, iaia porori gabe. Ematen dotzegu geruza bat esmaltearena, esmaltea beti izeten da impermeabilizatzeko bustina, hau berau, bustin gorria seginda dago, eta esmaltatuta dago dana, eta hau, bustiko bagendun, hau porosoa da. Gresean, hori egiten dugunean, ja gelditzen da estalita poroa, naiz eta gero, euki. Geruza hori bebai, porosidadeik ez dauko. Baina hau porosidadea ez dauko. Eta hori da el stoneware ingles, no? Hemen gertatu zan, bustina bakoitza zeuken beran materiala. Euskal Herrian tokatze jakun, bustin gorria. Eta hau gresa, momentu honetan, materia prima erosten dugu Alemanian, adibidez. Jende asko gongo da galtzen Blanka, hauek, oso politiak eta, baina gero etxerako honek garbigailu aguantatzen dute, ero... Bai, gehu nahi zen dugu, precisamente, hori ikerlan, apurke ikertzen jungara materialetaz, eta ja gelditzen gara material bategaz, eta aguantatzen duena lavavajillas, microondas, incluso labea. Labean, bai. Temperatura handietara, nahi zen eskero arrai bat erretzeko, inongo arazorik gabe. Hori da. Hor daukazu opari poli bat norbait egiteko. Hartuta gresanekin nolako egindako baxera oso bat, gaina mikroin labean sartu alda, labean sartu alda, garbigailuan sartu alda, eta polita da. Bai, ditu. Bueno, hemen, berakatza dauka, kipula dauka,
orain, perresilla. Orain, martorria. Dios. Bai, jos, hoxe. Kantitatek berriketakoak. Legamia. Eta berez rezeta originalak legamia eta bikarbonato eduka. Baina, bueno. Piperrautza, pikantea, koiaka txiki bat. Kuminoa, piperrautza, koiaka txiki bat. Kanelautza, txak. Gatza, bi koiaka txiki gutxi gura bera holan. Eta irin pixkat. Hau, oin, hartu, eta nasi imar da ondo, eta erutziko du pausatzen. Eta bien bitartean, humusa ingo dugu. Eta jaione, hemen ari zaitiken, karo, honi laguntzeko gero esan dugu, ez dugu errezetan, baina holako, jogur saltzatxo bat, oso ondo etortzen da. Eta, bueno, menta pixka bat badaukagu, gero hor badauzkagu olioak, usaintzuak, horrek baliatuko ditu. Eta honi ni gustatzen zait ur pixka botatzea. Pare bako jaraka da gutxi gora era. Argamasa hon bat iteko. Eta listo. Hau, oin ondo nasi. Zemuz. Ongi, bat bi jogur, ez? Azken finen hau gozo bustitzeko. Zu badakizu horratzean daudena jaione, Bai. zerbait dastatuko dutela. Ezagutzen ditugu, Bai. o ezagutzen goaz, pixkanaka gure lantaldea, Mitu. jatun honak. Ez ezagutzen bakarri baizik eta hemen azken finean gu ere lantalde hontan puzle bat bezalaga eta bakoitza pieza bat, ez, izan diteke. Eta, bueno, enkajatzen edo ahokatzen goaz. Eta egia esan, ahokatzen gea edo enkajatzen gea. Zeren eta hori bada, ez, esan dezakegu pertsona guztik ezberdinega eta gurekin ongi enkajatuko duen horren bila ibiltzen ga ia bizitza osoan. Batzutan launek, bestetan familia eta familia batzutan batzutan ez dugu inoiz bilatzen, tokatu itxe zaigu, lankide petral batzu bezala batzutan, baina bueno. Nio. Hemen utziko pixkat, ostutzen, letxe. Claro, gu bideo artean daztak izer, hori tontoka itxan jonda. Eta txitxirioak egin dauzkagu horrek ero katillo batetan jarriko ditugu. Eta hori izango zen, hori, pikatzeko. Pikotero. Hori bai, jaionek onartu beharra daukat, arrazoia zeukala. Gehiegi ez, pipermin gehiegi, bai. Ordun, oainen eri arrazoia eman eta txantxo txiki botako jot baratxurina. Baina pixka gehiago. Nahiko. Nahiko eta sobera. Errezeta ondo geratzen zen, ondan. Bueno, hau esan dakoa. Utziko dugu ordu erdi, ordu bete pausatzen, eta gero, oliotan, jungo gara hemen frigitzen gure kroketatxoak. Bien bitartean, trilogiarako falta zegoen errezeta bakarra. Humusa. Eta hortarako, errez. Olako robo batean, irabia gailu batean ere, nahi izan ezkero, txitxiri egoziak, 250 gramo, taina, o sesamo pasta o krema, 50 gramo, jak? Gero, limoizukua beste 50, eta limoia bota beldur gabe, berakatza tal bakarra, erdiko zurtoinak kenduta. Erdiko zurtoinak kenduta, nik etxean bat eta erdi botatzen dio, baina zurtoin hau, mesedez, komeni da kentzia beti, hemen erdian daukaguna, hartu, kenduko diogu. Eta, inalduz, nahi gabe beste erdia erori alda hona, Gatz pixkat. Eta ura. Ura 200 gramo. Nik erabiltzen duena da, txitxirioak egosteko erabilitako ura. Eta ero jolasten. Honi, bota alzaio, jogur pixkat nahi izan ezkero, zuritze aldera eta krematxo aldera. Eta kuminoa eta piperrautza nik gero botatzen dizkiot. Behin kanpoan daudenean. Hemen, nasketan, ez ditute erabiltzen horiek esartarako. Ze kontu gehiago duzu maizko Anderino? Beitu. Argitze aldea. Egi esan, txorieneko erreportaian bideoak iruizaten die, baina batzutan gustatzen zaigu gehigarri bat sartzea, 4. bat merezi duenean batipat. Denak merezi du, hori egie da, baina bueno, ona gure ekarpen txikia. Hemen gaude, Blanka, zuen denda, hemen egiten duzuen, sortzen duzuen guztiaren erakusleioan. Galdera bat, hemen ideia hauek zuenak dira, o antzinako lehenko platerako horrelakoak izaten ziren, ero? Betxulen
katiluak egiten egonaz, bai? Bai. Hau da, katilua eta eukiko dauz, pues, 100 urte edo, behitxu. Euskal Zeramika dauka ezaugarri batzuk. Buztina gorria dauka, buztina gorria, eta geruza zuri bat ipintzejako gainetik, vidriozkoa, eta izeten zan, azkenengo 500 urtetan, hori ja lortu zan, eta izeten zan impermeabilizatzeko buztina. Erabilgarria izateko eta garbia eta bar. Horretaz oinarritzen gera, hau da baita ere museoan daukagun pitxer bat, gaur egun, plastikoa debekatu behar dugun lez, egunen baten danok eukiko dugu berriro ere pitxar bat maigainean ur potablearekin, ze horretarako daukagu grifoak, bale? Hori da. Eta Euskal Herrian oso ur ona. Katilu salda beroa hartzeko. Eta pitxarra ur potable eupintzeko maixen. Hori derrigortute euki beharko gendun restaurante guztietan. Bueno, pues ondino ez da llegatu. A ber, gu gaur egun zer egiten dugu. Gresa, aipatu dugu lez, lehen, dauka buztine asko zere senduago, edo dauka tonalidade altuago. Hau da, buztin gorria, bale? 1000 gradutan erretzen dena, hau 1250 gradutan. Eta soinuan gaitik ja nabaritzen da asko zere senduagoa dela. Baina mantentzen dugu antxineko erara. Eta hau da gres, eta hau da antxineko ontzi bat. Hori da. Eta hemen saltzen duzuna, hau enkarbuz, ez da? Baita hori ere, esan inbar da, ez? Norbait nahi izan eskero zuek indoko zerbait, enkarbuz. Horrena, bertara gerturatu, ez? Museoa ikusi, zer egiten duzuen, eta aukera zabala, batxera matiko, baina personalizatua, ez? Personalizatzen dugu, edo egiten dugu, bajillak pertsonak partikularrentzako, restauranteentzako, edo nahi duzuena. Eskerrik asko, Blanka, placer bat beti bezala. Eta zue, badakizue, Elosura gerturatu, Oieriaz auzoa, leku bikaina. Eskaintza zabala. Zabala, total. Eta gainera karta egiten dizute. Osa, nahi izan eskero, eta jatetxekin eta ari dira, lanean, goi mailako Euskal Herriko jatetxekin, beraiek eskatutakoa. Nahi dut olako plater bat olako zerbait, eta olako gauzak egiten, baina hemengo buztin gintzatik tiraka. Aukera da auto-ajuarra, edo ajuarra ikia, ez? Ola, izu, bitu, etxean bizitzea noa, eta Bai, eta ikizu, marrazkia, zuen baserria nola daitzen da zuen etxea, bauk ezenek? Ez dauke. Bale, sakone izango, sakon. Sakone idatzita, lauburu bat, nahi duzuen marrazkiakin da hori, eta txak, hori aukera egiten. Ongi, bitu. Eta ni hemen hau bitartian, kroketatxoak egiten. Probatu, inbarra, gatz puntuan da ondo daukanik gustatzei probatzea. Eta gero, ni pixkat, izango ziren kroketa modun luzenga, baina pixkat zapalduta. Hola, txak. Eta pazientzi pixkatekin, olio beroa, eta frigitzen jungo gara. Buelta emango diogu, eta eror dauko jogurra bustitzeko. Hemen txitxirioak egin da, eta humusa, oin bakarri falta zait, kuminu pixkat eta piperratza, eta olio txarrota gainetik bat. Bikain. Arki. Ze kontu gehiago dago gainera? Nioen momentu enten filosofika jarriko nahi. Bai, gustatzen zaizkit olako momentu. Kontuz. Bada hor, ez dakit entzuna duzuen ekialdeko ipuin bat edo metafora bat izena dura platera hautsien ipuina. Hau da, barkamenaren metafora. Non, antza, irakasle batek, ikasleari, ez? Zerren pixkat. Barkamena eskatu aurreko prozesu hori zeren, eta azken finean denok oker bat itendunen, erresa da barkamena eskatzea. Naiz eta barkamena hori eskatzea ere ausardia adierazten duen edo olako bilakaera bat, ez? Mundu guztire kostatzen zaio. Baina, bueno, orduan, maisu eta ikaslea zeudela, esaten dio maisuk, hartu platera bat eta bota zazu lurrera. Hartzen do ikaslea, pun, botatzen da, hausten do eta listo. Orduan irakasleak, hautsi alda, bai, orain eskatu barkamena, barkatu, esaten dio platera hautsiri. Lehen bezala dago, ez? Ulertu duzu? Hoxe, hautsitakoa zaurik hortxe galditzea da. Hombre, ezin da. Barkamena eskatzea ongi dao, konpondu nahi izatea ongi dao, baino batzutan agian aurrez atera behar ditu olako emaitza edo esaten dena konklusioak. Bai, hor, gure kuadrean bauko batzu teoria esaten daukatena da, erraxagoa da, barkamena eskatzea, baimen eskatzea, baina. Hori asko, tira iten bai zu hortatik azkenean apurtu iten da, soka hori.
normalea. Ba, ez da, ni baimena eskatu lehenago nahi, beti. Baina, bueno. Eta gero beste olako teknika bat ere horreki aldera edo Japonen bada, gaur egun filosofia bilakatzen ari dena eta bizi estilo bat, eta hau da kintsugia. Zer da kintsugia? Bueno, baxeraren olako hautsidura edo olako arrakala edo zauri hoien edertasuna pixkat apaintza, ez? Garai baten edo beti izaten zen edo zakarrontzira bota, edo konpondu eta nola, baina, bueno, hor ere, historia, nola den honena. Eta izan zazaldu bat? Ez nik honi bota diot, kumino hautza, piperra hautza, gero batzuk perresi ere botatzen dute gainetik, eta garrantzitsua, oliba olio on bat, birgina badau, noski. Hori da. Nik uste beti, holan gordin ibiltzeko birgina. Eta beldur gabe, Wow. Bai, honi... Eta nik hori bai, eiteko garaian ez diot oli hori botatzen, Ze batzuk humusa eiteko garaian olio botatzen dit, ez nik gaineti botatzen dit. Eta gero, zu oin kontu kondario izan bitartean, da nik ezer eiteko ez dukadanez, hori bustitzeko, euskal ogi pixkat. Arki. Bia, horrek kintsugian antza dauk eta baino ulertuko duzu ezeatik. Orduan, kintsugi honen, teknika honen jatorria edo, bost bat mende edo bazen olako dirudun bat edo aberats bat, jauntxo bat esaten dena, Ashikaga Yoshimasa. Eta honeri hautsi zitzaion olako zeremoniatako teontzi gustokona edo beretzako esaten dena matxizuna gehien bat. Orduan, Txina aldera bialduzun konpontzea, eta bertan alako grapa moduko batzu jarri omen zizkioan, baina zitzaion emaitza gustatu. Bueno, bere inguruko, Japon inguruko artisauei bidalizien teontzi zati haiek edo hauek konpontzea, eta bertan intzuen barniza eta urre hautsa elkartu, eta zauri haiek disimulatu beharrean apaindu. Orduan, hemendik abiatuta zein da filosofia guain gorakadan dena inguru hartan zure zauri propioak, hauei soitea, kasuitea, zer dan hautsita behidatzea edo konpondu den behidatzea eta hauek apaintzea. Apaintzea zentzutan, matxe, zure murue matxe. Garrantzitsua. Eta hori da, eta zaurioitatik ikasi. Hoxe, bai? Bai. Filosofiko jartzare bere puntxo dauke? Eta filosofiko, eta sabela betea eta beruakin, oindik filosofiko jarri galtzara. Gila, garantzitzu. Galdu naiz, baina, emaitza jatea olema bikain. Bai, hori da. Bueno, ezer ez, hemen, ogi pixka moztu duela, batzuk gehiago frigituko ditut, eta ero, hau apainu, honek, baxera honekin dena apainu, eta doze gehiago behar. Iguruan nahi txuzo? Gu jartzen nik batzuk frigitzen hau mekiartean, eta ontsi gatoz, hau daztatzera. Koiarak jaione. Nik emar dana. Egia da, txitsirioa probatu ditu pikante daude, baina badukate horako, deitzen dute. Gehiago jatera. Eta nasketa honekin, berez, humusak ez dauka ezer pikantea. Bitu da? Lehizatik izolakotik bat olan. Nola? Sartu duzune maiak inotzu lan. Ez dakit, baina erra dau, bitu. Zamuzkoa. Oso nahu. Egitan, Bai. Aizu, puzlekitea ere, erlaxatzeko edo konzentratzeko nahi izan daiteke, baina kozinatzea ere beste aukeratako bada, eta txitsirio batzu olako luzapena ematea. Bai. Eta guk etxean, umekin da pultak egiten nahi da, eta hor, badu destruko ezberdinak, guk etxean bintzat egiten duguna, lehenko banatu egiten ditu taldeka. Osa, koloregatik. Puzleak. Puzlea aiteko da, bai. Ilunagoa, segun ze kolore, ja bakizu atal batekoa dienak, eta bestekoak, eta gero ja, Eta zenbat piezatakoa kina izate, edo zein da zuen topa? Nik handien nahi dudana? Oso handia, Berroita mar? Berroita mar mila, berroita mar mila ingurukoa, holako bat, hiru aste, onginean, horre daukate meritua. Baude, 10.000 egoten diena, 10.000koakin beste izen baden bolada. Hoi esan dakoa.
Jose Luis Mendia adibidez, 13 Guk miletapiko. etxian asko jota, oin umekin ez da izan badien, 50 eta 40koak ero. 50. Errez. Adinen arabera. No, baina pikatu jaizu, Azten zara da, ez honek ez, puzleak egia puzleak. Nahi duzan, gero bukatu nahi duzula, azten zara egiten, eta, zera, zukua eraman, zagar zukua eran duzu? Bai. A ber, fermentauta da, Bueno, nik uste honekin ja nahikoa dula, trilogia oso aberatsa eta oso onateraz daizula, Saltza bai, gozua da, eta puzleak itxarena gerorako utziko deula, ezta? Berabakiko du zenbat piezatako izango den. Baino, bihar hemen izango gehan ez bueltan, Oso handia ez, ez, ero honek arpotea. ez mesedez hemen kozinatu txenda, eta gure ikuslekin elkar banatu olako tarte on bat. Eskerrik asko gurekin izateagatik eta gogoratu zuena ere bada txoriene sasoi honean saioa. Bizan, agur. Garra da. Oso.